Kultura pertsonen sinesmenak, ohiturak eta bizitaren garaia adierazteko era da. Artea, musika, arropak, literatura eta hizkuntzak. Euskara kultura da, geure kultura. Euskara da euskaldunok gure umeei utzi aldiogun ondare aberatzena. Umeak gure etorkizuna dira. Ni Amaia naz, Katikako liburutegiko arduraduna, eta ni ahobiz izango naz. Kaixo, Itziar naiz, Ludotekako arduraduna naiz, eta ni aho bizi izango naiz. Aho bizi izango gara. Eta orain, bai. Inoze